da, toki ezberdinetan, talde ezberdinetan jaiota, ikasten ditugula, hizkuntza ezberdinak, jolas ezberdinak, kantu desberdinak, eta guztiak maite ditugula. Ados, eta berdintasuna? Guztiok garela berdinak, beno berdinak. Aur gazte naizeldu, neska zein mutiko, inorrez dela, bestea baino, gehiago, ala gutxiago. Hoixe, eta errespetua badakit. Amonak zerbait esaten didanean eta nik kasu egiten diodanean. Eta berak zuri. Hoixe, eta kilkerrak. Diskriminazio eza da, inorrez baztertzea. Hoixe, inorrez alboan ustea. Niri behin, albo batean utzi ninduten, betaurrekoak izateagatik. Ara? Inorrez da alboan utzi. Ez? Buruan zapia duelako. Edo marroia darako. Ez, berdina eta maitagarria gara guztiak. Hoixe. Badakizu? Ederra da txartela. Ederra da, bai. Guazen, pirit.